Está lehenengoan kasartzea, Guardia Zibilaren aldetik, Santiago Jonaren aldetik. Bueno, ba, onartezina, esan ebana. Ba, gauzea da, ja, benetan hori xebera pentsatzen eban, edo gizona ez da oso maizua adierazpenak egiten, eta orduen, ba, bueno, ba, utz bat izan zen bakarrik, ez da? Zehaz geratu, ba, ez dakit, baina nik ez dut ulertzen zertarako atara behar daren bai Guardia Zibila, bai polizia, bai armada, egunero, egunero, euren gainetik agintari zibilak badauz, ez da? Horretarako dauz ministroak, ez dut ulertzen joera.